Kaixo, ongi etorria. Parabola bat dugunean, hau da, bigarren mailako ekuazio edo funtzio bat dugunean, ikusi duzu be baino gehiagotan, erpina puntu honekin lortzen dela. Minus b zati b-a. Eta hori zergatik da. Horren saiatuko ez esplikatzen nondik atatzen den formula hori. Badakigu, hau da denetan sinpleena, ez dagoenean ez beta ez c, eta horako parabolak nolakoak izaten dira. Beti, hemenik atatzen da, ezta? Jatorretik goruzdoa, positiboa denean. Eta negatiboa denean, zer gertatzen da? Beruzdoa da, negatiboa. Horren, argi dago, erpina nun dago, zeron dago, horrez dago dudarik. Zer gertatzen da dugunean gehi C edo ken C, berdin da, zek egiten du igo edo jetxi. Horren egiten da, edo igo, edo jetxi. Negatiboa bali bada A, berdin. Edo igo da, igo edo jetxi. Baina beti dago, zeroan. Oda, hemen jarretzen izaten beti puntua, zero. Hor dago erpina. Ez da hemen mugitzen. Noiz mugitzen da, B dagoenean. Dugunean B, hasten dago mugitzen. Edo ara, gora, bera, hortik mugitzen da. Importantena gogoratu A dela, A, zenbat eta balio absolutua handiago izan, oran, bi adarrauek estutu iten dira, eta bezala zabaldu iten dira. Baina horrela mugitzen da. Hau da, segun zenbaten B eta C, mugitzen da eskubira gora, bera, eta horrela. Ordan, erpinak kalkulatu behar dugu. Eta zer gertatzen da? Ez dakit beste gauza bat kontuatu zen. Non ebakitzen du I ardatza? Zek esaten dugu. Adibidez, hemen dagoenean, non dago erpina? C ez dago, horren zerotik, baina C balin bada, edozen balio, zetik mugitzen du. C ebaki egiten du. Eta ze gertatzea desplazatzen denean? Desplazatzen denean, baitere zetik ebakitzen du beti. Hau da, edo egongo da erpina hor, edo hortik mugitzen da, hortik egoten da, Seuz, zezen bada izaiteke bost, edo izaiteke C hemen. Orduan, hori aprobetxatuko dugu erpinak kalkulatzeko. Pentsa ezagun, parabola horrela dela. Eta guk jakine dugu erpinak dagoen. Erpinak dago, ez da? Zer egiten dugu orduan? Egiten duguna, hau da. Gu badakiko dela C. Joango beha, honen altura berdinera. Eta hau izango da, baitere C. Eta honen altura, puntu falta zaigu, ez da? Gu badakigu puntu dela 0, horra. 0 denean, balio du C. Eta puntu aurkitu beharko genuke, eta erdibidean dagona, hau da erpina, hau da, bien arteko, zati bi egin da. Iten dugu, biak batu, zati bi. Horran, hau aurkitzen badugu, puntu hau, erresa da. Hau, gehi 0, zati bi. Zer bada hau? Bueno, hori kalkulatzeko zer jartzen dugu? Jartzen dugu bere formula. Eta I, badakigu dela, bere balioa. Zenbat balio behar du? Ze balio behar du? Orduan, ikenduko dut eta jarriko dut ze balio duela. Orduan, nik ordezkatzerakoan honekin, ze ateatzen bazait, hemen dago. Orduan, ze pasatzen badut bestadera, kendu egiten dira, hola gelditzen zait. Orain zer egin behar dut faktore komunatera, eta zer gelditzen zait? A isa gehi B. Orduan, bat izango da, 0 balio duenean, baina badakigu, 0 denean. Eta bestean noiz da? Bestean noiz izango da 0? A isa gehi B, batu da 0 denean. Goazen isa bakarrik ustean, B pasatzen da kentzen. Eta A zatitzen. Horren, hemen daude bi puntuak. 0 eta hori da minus B zatia. Hau da bi puntuak. Eta erdibidea nun dago? Nola kalkulatzen da media, bataz bestekoa? Egiten dena da, biak batu, bada puntua, horra jarko dugu puntua berdin, biak batu, minus B A gehi 0, zati bi. Ez zatiketo egiten, nik uste dut ez, egiten da, minus B zatia, zati bi, ez bat zago goratzen.
Horrela bidertzen da, eta gelditzen zaigu, minus B, eta B-an, B-A. Horregatik erabiltzen dugu formulan, eta da bere arrazoia. Eta interesantia izan zaizulakoan, nik uste dut horrela ez zaizuela inoz gehiago aztuko, edo debra luze batean behintzat. Beste bat arte, agur?